www.lakotxa.info. Ba, bilatzen duguna da, emakumeen kontrako eraso sexistarik burutzen ez den toki bat egitea denon artean, denon konpromesu hori sustatzea, denon implikazioa, eta bai gizon zein emakumeak, ba, gune seguru bat eraikitzea non eraso sexistarik emakumeen kontrako eraso sexistarik ematen ez den, eta horren alde lan egiten dugun denok ekiditeko horrelako erasoak. Gune seguruaren taldea eratzen dugu brigada informatiboak eta telefono, erasoen kontrako telefonoaren ardura daukagun horiek, beti ere eraso sexisten kontrako protokolo aktibatua dagoelako alako bat emango balitz, baina horretaz aparte ere brigada informatiboak daude eta hauek gune seguruaren ideia azaltzen dute, pegatinak azaltzen dituzten, konpromesua adierazteko pegata horiek banatzen dituzte, eta gero beraien presentziarekin ere segurtasuna azaltzen dute beti ere emakumeak lasaiago sentitzeko eta askeago sentitzeko atortxun. Begira, baditu hemen informazio horri batzuk eraso sexisten inguruan. Hemen badaudela brigada batzuk atortxu barnean eta hemen daukago informazioa euskaraz eta gazteleraz, zeo zer pasatzen baldin bada salatzeko telefonoa eta gero ari gara pegatina batzuk banatzen. Lehenik eta behin informazioa banatzea tortxura gerturatzen den jendeari, esatea tortxun ez direla eraso sexistarik onartuko. Eta gero baitxare, baditugu lako banderola batzuk edo, bisibleak izateko barnean gaudelarik eta babesa emateko bezala jendeari, eta ikusteko baita daudela parte pertsona batzuk lanean, gune seguru bat izan da dena tortxua eta mundu guziak gizonezkoak, emakumezkoak eta pertsona guztiek barnean lekua daukagula eta festaz gozatzeko inungo erasorik edo momentu batzuetan deseroso sentitu behar izan gabe. Emakumeon kontrako eraso sexistek daukaten alderi zaiena identifikazioa bera da. Kontutan izan da, eraso sexista bat izan litekeela edozein emakume deseroso sentiaraztea emakume izateagatik soilik, baina ikustet hori askotan kostatzen dena dela erasoa bera identifikatzea. Eta gazteen artean esango nuke, badagoela gazte dia zati bat oso kontziente dena horretaz, eta badagoela beste zati bat, seguraski ez dena horren kontziente horretaz. Baina ez dut uste gazteriarekin bakarri gertatzen dena. Uste dut jendartearen gehiengoarekin gertatzen den gauza bat dela, ez? Eta egia da, tamalez gaur egun emakumeen kontrako eraso gehienak oraindik inbisibilizatuta edo ikustezin gelditzen direla. Pausuak ezberdinak dira, baina garrantzitsuena da emakumea bera hartatu eta emakume horrek zer behar duen horri erantzutea, bai? Eta hor beraz, dauden baliabide ezberdinak bere esku jartzea. Eta bestetik izango litzateke, ahal bada, erasotzailea bera identifikatu eta erasotzailearekiko ere neurri zuzenak hartzea. Tanta, ez? Urratsak ematen ari garela. Eta lehen esan dudan bezala, askotan zaiena identifikazioa bera dela, nik uste dut azken urteetan, bai mugimendu feministatik hasita, gai honek hartu duen zentralitate mailak laguntzen digula. Eta zentralitateaz gain, ekintza espezifiko pila beharko ditugu aldaketa edo eraldaketa hori fortsatzeko. Eta atortxu bertan ere, garapen bat ematen ari dela nabarmena da, ez?